Eguerdion lagunok, ekaina badoa aurrerantza, erdia baino gutxio falta zaigu. Eta gaurkoan, hitz berri batekin gatorkizue, osagai berri bat daukagu, txorienek gauriko du, esan dezagun goi mailako sukaldaritza hau. Gaur egun, ez da nola, molekularrero deitzen diote uste dut olakon batero dela. Bai. Are kontuak, baina osagai berri bat ekarri dizuego. Itza nola zan? Irina. Maltodextrina. Nik osagai hau ezagutzen nuen kirol mundutik, hau erabiltzen da. Bolan, isotonikoak eta egiteko, eta gaur egun areak egiten dira honekin, gero askar. Izena esaten dan, tardatzen dakik hau, olio are bat egitea baino. Maltodextrina. Zetako erabile bizu, nik ingo duguna, azkenian ingo duguna dolako. Zerba eta rikota tutu batzuk, eta eramango dute pistatxo are bat. Eta pistatxo are horretan maltodextrina jungo da, eta bestela osagai gehiegi ez da euskat. Tutua beberko dituzue, nahi eta nahi ez, holako zerbait, baina, etxean iteko moduko errezeta bada, eta osagai berri bat ezautzeko. Hau lehen errezeta, bezala, eta bigarrena ere Italia aldera jungo da, tango gaztak krematxu bat, ez, garriko dituzu. Hori da, nik burrata erabiliko dut nire errezeta itxeko, eta izango da pasta bat tomate eta burratarekin. Hau da, betiko pasta tomatiakin. Bai. Baina, apurtxo bat Italia aldera jota. Beraz, zigorren mokadutxoa, gero nire holan plater nagusixa, baina nik lehengo nahi du jakin, maltodextrina nola jarri biozun errezetian. Erreza da. Errezeta horrela joango da eta. Pistatxoa egiteko, pistatxoa birrindu eta maltodextrina gatza eta urarekin nahasi. Labeko bi paperen artean luzatu eta laberatu ingo dugu 20 minutuz 160 gradutara. Lortutakoa osten utzi eta gero birrindu are itxura emanez. Baratxuri atal bat olio pixkatatekin sartagi batean jarri eta hau dantzan hastean ziazerbak gehitu eta salteatu. Robotean sartuko ditu ziazerbak eta rikotarekin eta esne gainarekin birrindu eta mauka batean gorde. Filo orea 4 kiluz eta moztu, gurinarekin bi aldetatik igurtzi eta burnizko tutuetan bildu. Laberatu 200 gradutara 21 minutuz. Atera eta filo ore horretan bete krema eta ero gainean are pixkat jarri eta zerbitzatu. Orduan, hasiko gara hoxe. Maltodextrina erabiltzen, horretako. Hemen daukat maltodextrina. Bitu, gero ekarri zuet nola egiten dan oliba-olio are bat. Eta horretako behar dugu oliba-olioa eta bere neurri erdian maltodextrina. Eta zantakoa, gutxeota erratzen da, are hori egiten izena zaten baino. Maltodextrina zenbat aldiz izan dugu gaur, eta hor segundua joten nahi zaizki. Pila bat aldiz, esan dugu, baina ondiokan jendeak ez daki zer dan maltodextrina hautza ekarri duguna. Hau da, elikagai bat da, sustantzia bat, karbohidrato bat dana, eta osatzen dana almidoi desberdinekin. Almidoi dauka patatana, garixana, hartuana, eta zerena gehiago arrozana. Tapiokana erabiltzen da baita, nik bat erabiltzen da honetago, tapiokana erabiltzen dute baita ere. Eta, normalian, balixo dau, elikagaiak eta potoltzeko, loditzeko, testura desberdinak lortzeko, beraz, egisa da, oso erabilia dela, zigorrek lehen esan dauen bezala, sukaldaritza molekularran, aholan sukaldaritza modernotan, baina bebai industrian. Adibidez, erabiltzen da, umien elikagaiak eta horrek loditzeko. Erabiltzen da bebai, olako edari isotonikotan eta kirolarien... Oso gintzan, ez? Olako barritatan eta bebai erabiltzen da. Erabiltzen da, honek, testura desberdinak eta lortzeko goi mailako sukaldaritzan. Eta bebai, erabiltzen da insektizida gisa baratzetan. Ja, hori entzun dut, irakurri nuen, eta da, antza, egiten duela da, ez, gozoa izatera, somorroa juten dira, eta ero, ez da hitz, aznasa ezin hartu, ero, gelditzen dira, ez da segatik, ero. Ito itxen ditxula, eta... Ito itxen ditxula, eta holako geruzan bat, ero, ez da itxen dira beraien arnazbideak, ero, eta, hori entzun da gero, ez da nik egia holako edari isotonikoen bat hartu darko duen. Ez da nik. Ero hau probatuko duen. Eta hori zigor, erosteko, imaginatzen dut, interneten edo oso denda espezializatutan izango dela. Gastronomiarekin ikusi haukaten holako dende berezietan horre saltzen dute. Eta interneten oso erraz esaten dizut. Jende asko bere edari isotonikoak eta etxean egiten ditu, maltodextrina berak erabilita. Egia da, holako edari isotonikoak eta diela, ze sustantzia hori oso errez xurgatzen da. Eta, adibes, hori kirolari baten dako, ez, imaginatzen dut, funtseskua dela. Hemen, Patri, birrindu pixkate gure
Pistatxoak, gero maltodestrina gehitu dio, eta hemen lortuko olako ore oso itxaskor bat. Hau, hartuko dugu lan sardezka batekin pixkat landu, eta gero, labeko paper zati bat hartu, erdian jarri, eta arrabola batekin luzatu ingo du. Labea, 150 gradutan daukat, eta 21 minutuan bertan txigortu ingo du. Olako gaieta antzeko bat atarako du, pistatxo gaieta antzeko bat atarako zaigu, eta hau gero ingo duguna da, horixe, birrindu, eta horrekin lortuko du gure area. Vale. Naiz eta berriz izango izan izena, baina naiz eta maltodextrinak puntu gozoa eman, errez dau gasixa da, ez? Gasixa, bai. Eta oliba olioarekin daiten danean hori ere, honek berezitasuna dauka, nazten danean oliba olioa, lortzen da olako area antzeko bat, baina ahoan listuarekin erreakzio egiten duenean likido bihurtzen da berriro. Eta orduan, oliba olio likido, ahoan sartzen zu solido bat eta likido bihurtzen. Osa, bakarri da orduan aurkezpenerako holan zehose originala iteko aldatzeko. Batzuk erabiltzen, eta ensalada ontzeko eta hori, eta olio bezala hori erabiltzen dute. Bueno, aukeria bada. Nik egia esan neurri espaduzu ondo egiten, badauka gero lan puntu egiten da, txikleantzeko zerbait, agoan, bitxia da. Baina, bueno, animatu nahi duena golan, kuadriakin afizio badaukan agolako gauza berriak eta probatzen da hori, beste aukera badaukazue, eta hau, esan dakoak gaur egun, goi mailako sukaldaritzan erabiltzen da. Orea, hor daukago, hau, atarako du, gaina bi papel jarri beharrean, batekin nahikoa daukago, zera bizangoa, pom, hemen jarri, beste erdia, gainean jarriko du, eta arrabola batekin, hemen bertan, luzatu ingo du. Eta hau, labera jungo da, esan dago. 21 minutu, 150 gradutara. Eta zigorrek pistatxoa erabiliko da, pistatxoa erabiltzen hasi da, eta egia da, badauela azken aldi hontan, bastakit, pistatxoarekiko sukarra, ez? Nik uste dut, Italian hasi ziela, Italian ezagutu ginula lehengo izoski den datan, pistatxo izoskisak itzen zituztelako, eta gero, Euskal Herriera bai, etorri da sukar hori, eta geroz eta gauza geixau ikuste ditugu pistatxoarekin, ez? Izoskiak, kruasan betiak, honek pistatxo kremak, Dubaiko txokolatea lehengo gunean txorien ginuna, eta olakuak. Eta niken akixena da, ontxe denda berri batzuk dauzela, pistaxeri izenekoak. Horrek hiriburu handitan dauzela, eta horre gainera osagai bakarra daukie. Hau da, pistatxoanekin itxendan dana saltzen da. Pistatxo bonboiak, pistatxo krema, pistatxoekin kruasanak, errezeta gasixak bai, pestoak, pistatxoarekin, pizzak, mortadela eta pistatxoarekin. Horrek ez dauka. Antza bai, imaginatzen dut, klaro, zuk hori atxabalta baten ezabaltzen bozu, igual ez daukatzu, hainbeste publiko, baina horregatik hiriburua hundixetan izaten da, normalian, Parisen, Madrilen, eta holako hiribura hundixetan, azkenian, jende asko dauela. Zer? Danalako batik, bapatian, ateratzen da oinio bat pistatxoei erazetzen dira. Pistatxoak, akabo pistatxoak. Eta zure negozioa, akabo, ez, egia da, Eta pistatxoa nahi txuzu akatu edo? Ez da gutxeo, baina nahi dut esan hori, esaten dana askotan, monokultiboa gero ez dana, hartuta dana, pinua sartuko dut, eta etorri zan onjo famatu hori, eta karo, pinu beste hortan zure negozioa, hortan bakarrik bideratzen baduzu, eta ero bapatean zerbait gertatzen da, nun osagai hori ez daukasun, arrisku, hobeto pixkatan izan. Hori, ardabakin bebai pasada, bananakin bebai pasada, baina, atarako die krisi horretatik. Badago alatabe, pistatxuan, badauz jatorri desberdinak, abez, mundu mailan Iran da, holan, merkaturik handixena, gero, Italiakoa badau, Italian Bronte, eta gero, estatu mailan, Gaztela Mantxan da, uneko 80an produkzioa. Eta orduan, adibes, Madrien badago eleku bat pistatxeria deitzen dana, nun pistatxo kremak saltze itxusten, eta urdaiazpiko iberiarra izango bazan bezala, saltze itxuste, pistatxo krema normala, eta ero, pistatxo krema 100 iberiarra. Hau da, Gaztela Mantxakoa edo olakoan. Baina bai, olako establezimendu pila badauz. Ontxe, izoskixak. Ni, danetik gustatzen nahi hau dut, pixka danetik eskaintzen didaten toki. Nire horako lekuak, osagai bat bakarra... Gauza bitxiak egusteko eta ondo da. Badauze holan bakarrik gazta saltzen da benak. Nok saltzen da bakarrik gatza? Gazta! Gazta, baina zenbat gazta daudean. Gazta desberdin asko. Pillo bat! Eta horrek da, pistatxoak era pillo baten ere.
Hori txokolateia, ponboiak eta olakoak. Bueno, errezeta, laberatu dugu gure ikusi duzu lusatu dugu, eta paperearekin estalita, 150 gradu, 20 minutu. Hemen, baratxuri atal bat osorik, jarri diot, zer nahi duana da bakarrik zapori ematea, dantzan hasten danean, gure ziar zerbak bertan, gorrituko ditugu, ura usten dutenean botatzea, ingo duna, rikota gaztarekin eta esne gainarekin, eta gero katza eta piper beltza botako diu, olako krema fin bat, gero mauka batean sartuko duna, eta horrekin beteko ditugu, gero gure filo horearekin ingo ditugun tutuak. Orduan, hau, hasi da berotzen, eta hemen junez hau egitxo. Oso ondo. Kasu horretan, olako denda espezializitu batera joaten manaz gaztaiena, bakizu normalian, egoten dira gaztaiak dotoriak, holan, ez dakit, haua betetzen dotzun horrek, Ibia Zabal gazta bat, holan, dotoria, Gruyer gazta bat, ez dakit, holan, pertsonalitatea daukien gaztak. Baina gero, dauz gazta batzuk, mundu osoak pentsatzen dira sosuak, eta hortan dau gaztanbera. Gaztanbera, rikota, eta olakoak izaten dira, jendeak izaten da, gaztak, baina... Nela umate bak nola ditzen dien? Zelan? Gaizuen dako gaztak. Hori da, esakola gaztanbera on bat olan suertatu. Ze gaztanbera egisa da, ondo egina badau da, gazta bat zapore pila badaukala, suabida dala, testura krematxua daukana, eta txorienen gustatan arakula batez be, olako errezetak eta itxeko, ze egisa da, erabilileikela oinarri bezala, gero beste osagai batzukin eta ematen dau krema puntua. Gaztarruntak normalen itxen die esnian proteina eta gatzagia mamitzerakuan. Baina, hau itxen da bi aldiz egositxe edo, bi aldiz kosinatuta. Hortik ateratzen den bestetik. Hori da. Da, gaztarrun bat izango zen, baina berriz egosia. Horti dator bere izena rikota italieraz adibidez, kotak nahi dago esan egosia, eta berriz. Bi aldiz, ez? Orduan bi aldiz egosia. Eta gaztanberak hori daukien. Niri pertsonalki asko gustatzen jat, eta gainera, naiz eta gaztaleuna izan, pentsatzen gat ondo, ez gozatzeko tostatxo baten gaztanbera ezkitxo apur bat, eta barrura. Eta segun zer rezetain bar duzun. Segun erabili bar baduzu, beste, zagit hemen, zia zerbak ere zaporea ematean nahi dugu, ez? Ez bakarrik lurrona gure azala lehuntzeko eta hori. Baizik, eta nahi dugu baita zaborea onena nabaritzea, eta ero pistatxoena gainite botako diguna, ez? Orduan, ez digunean nahi, jana ebazi zaporia beste osagei, orduan, holako gazta suabe bat, eta honek gaina emango diguna, krematxu puntua, eta hala ere, esne gain pixkat, botako ditugu. Hori da. Ekusi zu hemen, ja dagoeneko, baratxuriaren azala kanpora, ari zaigu lurruntzen, eta nahi izan ezkero hau garbia hogein, baina kontutan izan da, gero esne gainata botako digula, inalduzue hartu, eta egozi inalduzue bakarrik zia zerbak, gero ondo zukatu, eta ero bardinengo guna hartu, eta birrindu gainerako zai. Eta gaztanbera. Zelan ezagutzen da gaztanbera beste hizkuntza batzutan. Italieraz esan dugu. Rikota. Gaztelaniaz rekeson. Katalanez brosat. Nik katalanez ezagutzen dut gaztanbera bat mato. Mato gaztanbera ezagutzen duzu? Holan gaztanbera da oso goxua. Valentzieraz brul. Eta Extremaduran nik gaztelera ezagutzen nazuron. Nola? Nazuron. Nazuron, ez dakit holan izendapen gehiago ezagutzen duzun. Baina, egia da, dala gazta bat, merkia, digestio errezekoa, osasuntxua da, proteina pila baditu, kaloria gutxi, eta gure dietan, ondo sartu laikela. Eta gaina, badago jende pila bat, danago hortzak kontuagatik ero, ezin dituela murtsikatu gauza, eta holako, zerbait krematxua hartzeko eta proteina iturri moduan interesgarria da, baina, gazta bate baino koipe gutxio dauka. Orduan, mundu hortan, pixka zaintzean edunak, gero esan dakoa, mamurtzeko arazoak dauzkaten jendean dako, aukera bada. Gaur egun, zukaldaritzan ezagutu genduen, hau nola da, goma xantana eta Ferran Adriak erakutsi zizkiun loditzailea, likidoa loditzeko hautzoiek, nun hotzean edozin likido testura aldatzen diotenak, eta horiek gaur egun, jente heldu pila bat dauzkagu, ezin dutenak murtsikatu ezer, eta horien dako, eta erateko garaian baita ere, behar dutela likidoak lodiagoak izatean, zebestela okerreko tokitik juten zaia askorei, eta oin, merkatu handi bat dago, eta gero eta marka gehiago daude, holako, egiten dutenak, loditu
edozein likido eta beste textura bat ematen dute, erateko garaian batez ere jende nagusian dako okerreko tokitik ez juteko. Bueno, hemen baratxuri hau ez du behar, kanpora, zaporea eman dio, eta oin, gure zia zerbak, induan arro eta berriro garbitu, sartuko ito hemen, eta berarekin gaztan bera, erorrikota, eta esnea pixkat, gatza eta piper beltza. Eta birrindu, eta hau izango da, gero, betegarri moduan erabiliko du krema. Oso ondo. Primeran, gaurko gidoiak, errepasatuko ditu, zigorrek erabilitzako osagaiak, jo berba, pistatxoi buruz. Rikotai edo gaztanberai buruz, eta nola ez, maltodestinai buruz. Baina, eingo bebai berba, gurinai buruz ez, beste gauza bat buruz. Gurina erabili bizun ontan, nik margarinai buruz eingo berba. Nik hori enekien, nik besta enekien. Enekien, zala euskal marka bat? Antza badau margarinan marka bat, Leioakoa, Bizkaiakoa dela, eta hori da tulipan. Betikoa. Betidanik supermerkatuan ikusi dut, eta akordaten az gainera, bazauela iragarki bat, nun helikoptero bat joaten zan, 80 margarrena markadan, helikoptero joaten zan ikastolako patixora, umiei emoten hau margarina, nik enak izen Leioakoa zanik. Nik usta. Beraz, behitxu. Egia da, guk beti hementzik bultzatze gugula, gurina jatera margarina baino, azkenean elikagai ultraprozesatu da, baina bebai elikadura kontuan hartu bida bere kontestu historikoan, adibidez, margarinak gerra hostian kristoneko arrakasta izan zauen, esnekixak etzauzen hain eskuragarri, eta honek, nutrientiak sartzen zitzu, D vitaminakin zauen azkenean einja eta indartuta, eta 100 gramoko zitsun 775 kaloria ematen zituen. Beraz, jendiak gozez ibiltzen zan ontan, margarina apurtxo batekin holan gozaltzeko, eguna egin jazaukotzen. Eta horri kakao hautza, botatzen mazenien gainetik, ur eta kakao kremaren antzeko zerbait lortzen zenuen, baina merkea aldera, eta gaina hori balio zizun gozaltzeko, eta hogita harteko. Azukre pixkatekin janda ere, zora garriratzen zen. Hori da. Orduan, hori. Azkenean testu inguru sozioekonomikoak bebai zer ikusi pila badauka, elikagai batzuk kontsumitzen ditugun, edo ez. Hemen pila bat aliz komentau izan dugu, kinoaren kasua, ez? Kinoaren kasua, lehen izaten zen, guk hemen ogisa eta asialdian arroza jaten dan bezala, Perun izaten zen kinoa, zala, oinarrizko zereal bat, merke-merkia esana, eta gero oso modan jarri zen mundu osoan, eta Perun ezin zabien familia normalek eta jan. Eskaera handitzen da, eta presioak ere. Nik alatabe, margarina eta gurinen artean, ni oso gurin zalianaz. Guk etxean, nik onartzen dut gure etxean margarina egoten zala, hau hartoarekin egiten zana, eta hori nik etxean ezagutu dut, beti ezagutu dut, eta erabili izan dugu, nik gehiago esango izut, nik osaltzeko lehen, izan Maria Gaietak, margarinarekin, gaina margarina zan, gaina garaian zan, gaina igurtzeko untatzeko erraza bazala. Hori, bigunaua hori izeten da. Nera mama Juanek hori hauka, eta normalian egia da, hori. Ogitxi gorki batekin goixien, etzara burrukatu gurina normalian, oskaioan baldin baukatzu, hori bilibizara, labanakin hori zapaltzen. Burrukan beti, berarekin. Ikusi oso honek, saltze dituztenak, eske, erakutzi bezot. Ze gurina, holan pomada eran mantentzeko, oskaiu txikitxo batzuk edo, diolako kanpai batzuk, kanpotik ura daukenak, sartzen duzu, gero erakutzeko zut argazkixa. Gero sartzen duzu gurina, tapa dutxo duzu kanpaia, eta hori aukitza duzu enzimeran, ez da duzu ostu bihar, eta hori, geratzen da, testura perfektuan ogian igurtzeko. Ez da pila bat osten, baina ez da urtzen, ez da. Eta teknika bat, oso zarra gomen dana, eta funtzionatzen da benak. Jatetxe batean, sandwichak eta pila atatzen genituen, hotel batean izan zen, eta han egiten genduen asko da, eukiten genduen, plantxa onduan, gurina, beti erdi, biguna zegoen beti, eta garekin zeion, brotxa bat genukan, da fra, sandwichak eta igurtzi, da plantxan jarri, eta listo. Hori behar dut orain, fra, brotxarekin, gure filo horea hemen daukadana.
gure rikota eta zeazerba krema, mauka batean, oskailuan sartuko du gorputza hartzen, eta oinua, bueno, filo horearekin. Baina, itxoin behar, nola dagoen, behitu, areari falta ezaizkio, 7 minutu, segero temperatura altzatu inbarri 200 gradutara. Vale. Bueno, itxoin ator. Eta honek bebai labian doiaz, ezta? Bai, horre labian erreko itut. Oso ondo. Eta honek, bueno, iraungitze data, ez dakizen bateko augiko da bien, baina gaur hemen ez daue asko iraungo, hori argi dau. Baina egia da, zuek zalantza izaten dozuela normalian etxian zehoz erein, eta elikagai honek gero zenbat irauten dago oskailuan. Ja, ala mehorko denborak zalantza hundixa dau. Bai, ala ere, bueno, horre esaten badituzte denbora horiek, holan izango da, baina nik uste pixka luzatu aldala, baina, bueno, eskoaz arrizgatzera, bota denbora. Denbora kondoikan ez ditxu botako, baina ebango ditut gomendagarri, gomendio batzuk, oskailuan gauzak ondo mantentzeko. Lehena izango da, temperatura 5 gradutan mantentzia. Ez oso bostetik bera. Ez oso... 5 eta 3, gomendatuko nuke nik. Zuk, zigor iturretak, 3 eta 5 artean, Patrizia Betelik 5. Ni 3, salea naiz 5 baino gehiago. Vale. Gero, oskailuko leku freskuenian, normalian, arraina, aragisa, eta prestatutako janarixak. Eta barazkixak eta frutak, bueno, leku ez epela, baina, bueno, oskailuan barne leku epelien edo. Gero, ez pilatu elikagaiak, azkenean aixiak bebai, elikagaien artean, hor pasain beda. Bai. Eta, gero, elikagaiak ondo estali. Ze normalian, oskailun barruan elikagai desberdina dauz, usainak eta atze dituzte. Beraz, horrek, film paperakin, edo olako ontzitxo batzutan, kristalesko taper batzutan edo, hor sartu, eta azkenean, bata bestiakin bebai, ez da kutsatzen. Eta, gero, supermerkatu bat izango bazan bezala, kontsumitzen dien lehenak edo, erabili behar direnak. Erabili behar direnak lehenak, lehen hau jarri, adibes jogurrak, erosten baituzu 12, lehengo laurak jarritxuzu lehen hau, bixar edo etzi iraungitzen badie, hobeto lehen hau, eta 15 egun barru iraungitzen dienak, horrek sakonien. Atzero. Hori da. Eta ontxe egunak. Bueno, ni arrainakin ados nau. Nik arraina eroste dutenian, normalian arraina freskoa eroste dutenian, da egunian bertan jateko, datorren egunian, edo asko jota 2 egunetara. Nik 2 egunetia gero, edo espadakit jan biotela, baldin badakit, arrain hori, ez dutela jan bier, oskaiura. Eta listo. Oskaiuan ondo markauta. Izozgaiuan, nahi duzan. Izozgaiuan, barkatu. Izozgaiuan, normalien oskaiuan, bat 2 egun. Gero, izozgaiuan da ondo markauta, adibidez, lupia, 2025ko ekaina. Eta hor jartzen dut, jakiteko urrengo aldixan noienian, noizkua dan, eta zer dan. Zenbat aldi zein du sartu, eta hau jakingo dut, babarruna dela, gero, hartzezu eta, hau zer zan, gixaua, kolori honetik gixaua, ematen du, ez da izer, eta hor, idazteana, nik peatina batzu du dauzkat horretako, eta, fetxa ez dit jartzen, zen normalean ez dut denbora asko izaten zerbait izozgailuan, baina jartzen du dela, zer dan, hori garrantzitsua da. Gero, oiaskua, edo, aragisa erosten dugunean edo, normalian, erretiluetan erosten badugu, normalian fetxa horia hor jarten dau. Bestela, arategixenetan eta erosten badugu, nik itzen dut 3-4 egunetan jan. 4 egunetik, gero berdin, 4 egunetik berandu jaten dut, izozgailuan sartzen dut, eta listo. Frutak eta barazkixak, fruta eta barazkixan arabera. Ez da berdina, letxuga bat, osto berdia holan nahiko delikatua daukala, edo, zizango zut, batata bat. Ez da berdina, orduan, bakoitza bebai, beria bide du. Eta batzuk oskailuan ez dira sartu behar, hor bananak eta horatu oskailuan, ez tomateak ere aukeran, hombre, ikusten bauzue, hortik junbar zaretela egun batzuk, baina bestela, aukeran, hobeto, kanpoan frutarek ematera. Ni Patri esatea bakarrik, filo horea, hemen moztu dut, gure tutuen tamainan, eta gero gurina 2 aldetatik eman diet, lehenko alde bat, buelta eman, eta gero bestea. Frogak inditut, etxian, eta ateratzen da, ondo bilduta inditu batzuk fina, bakarrik geruza batekin. Eta egia esan, finagoa jateko geratzen dira, baina oso auskorrak dira, orduan, egiten duana da, horako luze batekin, gutxi gora, bi tutu ateratzen ditut. Labeko erretilu batean jarri,
eta hor gero labera jungo da hori izan dakoa. 200 gradutara gutxi gora bera, 21 minutu gorritzen ikusten dituzuen erarte. Frigitu ere, inaldira nahi izan ezkero. Bai, eta gainera, kontu zibilizari ez, filo horea segitxuan urre koloretik ikustera. Erretzen den arte... Bai, horren fina da, eta kalean eukiteko baita, ikusi duzu hemen papelarekin estalita. Segitxuan lehortzen da. Eta segitxuan hemen, gagaur, bero iten duen hontan, ari da hemen lehortzen eta karraskatzen. Orduan, azkarri bili behar da, bestela, gabe geratuko zaretela. Bueno, oskailuan, elikagaiak olan iraungitze data eta saltzan arabera. Saltzak erosten baditugu prozesatuak, esan dezagun, horrek bebai, iraungitze data bat aukitzen dabe, baina ez da berdina iraungitze data markatzen dotzuna, ze gero letra txikitxotan hor normalian bebai jarten dau. Behin zabalik dauela, 5-6 egunetara jan. Hori bebai normalian pasaten da, igual, ez dakit, kontxerbakin eta hori bebai pasaten da. Iraungitze data badaukiela oso luzia, baina behin zabaltzen dozunean iraungitze data hori murrizten da pila bat. Hala, eta etxian bebai, itxen bozue saltzak, gauza da, mahonesa bat itxia, mahonesa bat oskailuan auki da egunian bertan janbiozue, edo tomate saltxa batek, aldotzue 4-5 egun iraun. Bai. Perfectamente. Hor guacamole bat itxen bazue bai, egunian bertan jateko, segitxuan oksidatzen da, edo, olako saltza bat, zein gordeto zuzuk, olan... Nik saltzak ez ditut itxen bai, normalian. Tomate saltza eta bai. Edo adibidez itxen dituzula, ez dakit, txerri masail batzuk. Bai, baina hori saltzan nik oso. Baina saltzia sobratan, nik normalian saltza, geixe egiten dut, eta holan gero gordetzen dut txerri masaien saltza, txerri masai barik, eta gero hori erabiltzen dut, Banik onartzen dut, saltzak olakoen bat izan badut, 5-6 egun erraz asko gordetzen ditu dela. Bai. Hor garrantzitsua dana da, lehen, eta hemen izan dugu, zerbait gauza gordinak eta beraldean, oskailuan beraldean, da kozinatutakoa goian, zeratik, goitik zerbait erortzen bazaigu, saltzaren bat erortzen bazaigu, bera, bekoa gero kozinatu inbar dugu. Orduan, 100 gradu baino gehiago emango dizkegu kozinatzeko garaian, eta hor saltza horren egondan kutsadura hori ero ekidin ondo. Ez ez tozu entzun esaitxudan gomendioak, dana tapauta sartu bidala eta ondo estalita. Baina tapauta ere, ondo tapauta ere batzutan, ez da ondo tapatzen. Bueno, pistatxoak, ready. Hau, listo, oin berua geratzen da olako... Epa! Galleta antzeko bat. Vale. Eta testura euskorra dauka. Hau bai, gero, oin dago pixkat, hemen geruza bat itxe zaio, eta gero gogortu ingo da. Eta hori gogorra birrindu ingo du. Baina, hau gero birrindu iten da, eta irin bat lortuko du. Orduan hori ostutzen utziko du, jarriko dut 200 gradutara labea berriro, eta hemen ingo joana gure tutuak. Vale. Vale, utzi guzue tutu hauek eiken, laberatu ingo ditut esandakoa. Nik uste dut, 21 minutu behar dituztela, eta gero, aterako ditu hortik, eta ingo duna. Hau birrindu, eukingo dugu orea, prest hor, otzituta, eta betetzen jungoa, hau birrintzen, eta, platera aurkezten. Hemen gabiltza, area egiten. Hemendik gomendio bat, ondartza garaia datozen honetan, nik enekiena, baina lekitxar batek erakutzi zian. Ondartzara jute mazarete eta eroa are itxaskor hori ezin dana kendu ezerekin, polbostalkosekin fenomeno kentzen da. Ni zerbaitek gorrotu ematen da hori eta erakutzi ziren batek eta polbostalko juten gara beti talko hautzekin alegia eta arekin fenomeno kentzen omen da. Bai, hori esan da, gure pistatxo... Baina, urakin beba joaten, ni... Zerekin? Ni arei ez jate importa. Ez? Gero, atabaten zara, da holan ur txorrota temon, hanketan, ura badaukazu, baina bestela ez badaukazu. Gero dutxatxo bat, hori bai, dutxa batekin, hombre, kresalaken den behar da, hori bai, Bueno, gure area, listo, tutuak hor dauzkagu, egin dut, froga pare bat bete ditut, eta zelan geratzen diren. Eta gero hautzia gainetik batateko... Eta gero asmoa da, behitu, hau bete inditut, ez? Gutxi horera, hau bete eta dauzkat, baina betetzeko garaian izango zen. Hartzen dugu, horrela tutua. Erdiraino bat, eta beste erdiraino, ez? Alde bat, erdiraino. Horia... Eta bestea. Eta desente. Tak. Orduan, asmoa hau izango zen. Honek, basaben, Sevillan, basaben leku bat,
tapak itxen zitxula, Bai? eta itxen zitxun olakoak, gero usteot, itxen zara odoloste krema batekin edo bete, Vale. eta olako ez dakit ez negaina izango zen, edo igual rikota gazta, eta ziren zigarrotxoak. Ah? Eta deitzen zotzien ez dakizenen, bekerren zigarrotxoak igual, izango ziren. Bueno, Sevillako lan pertsonai famatu baten ez dakit beker zan edo, bere hori zigarrotxoak, eta tapa oso famatu badan. Beraz honek, bueno, zigarrotxo berdeak. Zigarrotxo berdeak, oso erakargarriak, berdea, bakizutan ikustatzen zaila. Eta orain, botako dugu gure hautz pixka bat hemen. Bai. Ero pistatxo batzuk, hola, nerotuta, pixka pun apurtuta bakarrik, nahi izan ezkero, ze bestea, hola, etxean lortzeko zaila daukazuen bakarra, maltoestrina da, Besteana, hemen erabili duna, filorea gaur egun. Nik hau apura probatu eta dultzia da, orduan gazi gozoa izango da. Baina ez da holan dultzea, badauka ikutu ez da gazia ez da, inundik inora ere. Eta horretako gatz gehiago bota beharko nioke, eta gatz gutxi bota dio. Eta hau lan izango zen, da hemen, bitu, hau nahi nizuen erakutsi, izango zen. Neurri berdina. Tak. Adaska da. Eta hemen, hau, bitu, gehiago bota behar nion. Gehiago maltodestrina. Maltodestrina gehiago, nik neurriak gaizki hartu ditut. Bueno, honek, gehiago botatzen diozu, olako are bat bihurtzen da, itxaskorra, olako krumlea inzenduna. Vale. Haren antzeko zerbait, baina hauan sartzen duzunean, testurera bat aldatzen da. Kontua, gaurkoa, hau zan, gure, rikota eta ziazerba krema tutuak, pistatxoarearekin, ez da? Bai, pistatxoarearekin, alegia. Hau zen polizia, hori igual argazkirako, ez? A ber, hartu, Biteli, zuretzako bat. A ber, kombinazioa. Mokautxo baten bini, kurroskari dagoen, batean ez. Una. Lortu du. Azkenean? Hori kurrontxe, likido eta zitze egiten genuen, jarioko erreko gombardala, bai, hau beku. Eta gaina kurruskari da politxa da. Eta nik uste dolan, gabonetako mokadutxo bezala, politxa dala, holan originala da, ez da asko betetan. Eta gainera honek, ez dakit, Italia da eramaten gaitu, ez, rikota da hor dauka. Beraz, hortik jarraituko eta pasta bat egingo. Bigai. Pasta, tomate eta burratarekin. Pasta tomatiarekin, gisa da, igual, ikasli ezerenean, eitzen dozu pasta, holan, brikkeko tomatiarekin. Nire ama izaten bazara, ingozu pasta, tomatiak txoixo apurtxo bat da laban, holan, gratinatua. Eta italiarra izaten bazara, edo, bueno, bertxio apurtxo bat dotorien nahi badozu, nik erakutsiko txutzen pasta, tomatia eta burratarekin. Eta hori nola egiten da? Horrela. Saltagin baten berakat txikitua gurinakin erregoziko, gero kontzerbako tomatea gehitxu eta bero dagoenean tomatetxuak bota erditxik moztuak. 10 minutuan kosinatzen utzi eta azkenengo momentuan eskukada ziazerba edo albaka botako zau. Pasta egosi, saltzakin nasi eta burratakin zerbitzatu. 10 minutu daukagunez pasta gero iteko, saltza gero iteko, lehenengo pasta gatza bota dotzat, ura irekiten daukau. Zera, italiarra? Italia bai galdetu otzat, eta Bolonian jaioa. Ez, baina aldea dago, italiar pastaketan, denborak eta ez daukate zekusirik, hemen Euskal Herrian saltzen dituzten, bueno, ez da pastakin, Espainian egiten dituztenak, gero holako beste marka batzuekin. Espageti batzuk 6 minutu izan aldira, eta italiarretan 10 bederatzi gutxi jota. Eta gero, oitxura kontua bai da, ez? Hori gero eskatu gotzut. Oitxura kontua da, guk hemen, gainera jate ditugu egosiegiak, eta aldente gustatzen die. Orduan, bueno, denbora... Ikasten ari gara, nik uste hori ez pixka gutxio egostean hori ari gara, ez, ikasten. Eta gero fabrikatze bakoitza gainera bere minutuak eta hori euska. Berez, paketian behitxu, bigunegi gustatzen bagatzu minutu bat gehitxu eta aldente gustatzen bagatzu minutu bat kendu. Eta bestela, eskatu zazu pasta personalizatua. Ze hasi dira, 3D makina batez, zure izo, ez dakit,
ez dakit, lorontzi itxurako pasta egitean erozu, erolako kafe, ero te ontzi batetako itxurako pasta aleak eitean nahi duzu. Ba, egiten dizkizute... Gero jateko pena moten dago, ez? Bueno... Hori, dekorazio bezala bai, baina. Gehiema jakinda zenba balio duen, hori jakinda esaten duen, bai. Ze, 12 piezak, 35 euro balio dute. Eta orduan zaude jaten pieza bakoitza, eta esaten duen, 2 euro ahora. Beste 2 euro ahora. Batzuk ez dakixe zein, dirua gastatzeko be, bidaltzeko bizun bat, guri, baina pentsa, hartu eta egiten duzu, ez dakit. Zure bikotearen gauzarik gogokoena da bizikleta etxean daukana. Ba, bizikleta horren itxurako, ez dakit, pasta erosten duzu eta behitu hau zuretzako erosi du lastana, ez da izan. Bueno, egisa da, ezagutze ditugula hori tarta personalizatuak, eta hortan gainera jendeak gastatze itxura diruak, eta gero pastan pentsatzen gaku, bueno, igual arraru hau, baina, aukerak hor dauz. Bueno, interesgarrian lan zerbait, beti jendia badaola burua emateko, ero negozio egiteko pentsatzen beti, azkenean nik uste dut hori gehiago dela, eta normala da moduan, bueno, ba, gero denborak izango du, ea honek funtzionatu duen, ero ez. Jarri badutero aurrera, hor inbertsio bat egon bada dirua hori aurrera emateko, nik uste dutelako funtzionatuko dela, ze. Bestela jentia ez da, mendiru alberri botatzeko, baina hain badute zerbait egati da. Ez da, hemen sartu dugu gurina, berakatza eta ontsia, erre baino lehen kolori hartzen doiala, tomatia botako zau, tomate saltza, bene, tomate saltza, kontserbakua, karo, etxeko aukitzen bazue, ba, hobeto, ja, bueno, tomatia ia hortuan badauz jarritxa, baina ondiokan azten dienerako, falta diazte txopare bat. Eta da ere, gero, txerri tomatea botako izkioso duen, bertan. Bai, hori da, testuria bebai aukitzeko, eta, bueno, tomate sapore, sakonaua. Hemen txebe bai, aukeria, tomate sapore sakonaua aukitzeko, tomate batzuk honek deshidratatuak oliotan saltze dituztenak, tomate konzentratua, hau izango da azkenean, hori, tomatia dainera, zehose, askari jendana. Oso ondo. Bai, bota. Ez, nik, bueno, honi Juleni gomendio bat eman nahi nion, inalduela gaur bere arrebaren urtetetzea direnez, baina aldio personalizatua zerbait bere arrebaren arpegiarekin, olako pasta batzuk. Zorionak, goizane. Bai, gaur 28 urte iteitxu goizeanek, musu bat hemendik. Eta hori esan den bigarren albistea dugat, baina ez burratata zitzein behar dut. Ze burrata, ez dakit dakizuen, berez, itzulita burro da mantekila, gurina da, Italia da. Astoa pentsatzen. Burrata izenak, azkenean da, krematxua dan zerbait, gurina bezala, krematxua dan zerbait, eta burrata azkenean da, bakizuen, mozzarella ariak egiten direna, eta hau zerekin betetzen dute, estratxiatella. Eta estratxiatella ez da izoski bat. Estratxiatella da azkenean, estratxi nahi du esan, birrindua, ero esan nahi du italianez, eta zerekin doa betegarri hori, burrata barruan doan betegarria, ba, mozzarella zatiak, ariak, txikituta, eta esne gaina. Horrekin iten da, ba, burrata baten barruan egoten dan, bihotz zoragarri eta krematxu hori. Gero zabalduko duguna, berez ikusiko zue, barrukua, zelan dan krematxua. Bai, pasadat, geroz eta freskoagoa izan, geroz eta krematxua da. Ze gainera... Esan? Bai ez, mozzarella gaztak eta bebai, iraungitze da eta daukera burrata gaztak barkatu. Orduan, geroz eta hurbil dauen iraungitze datatik, trinkoagoa izango da. Joten dira, bai. Hor daude burratinak dauzkate, txikiagoa direnak, eta horrek lehorragoa dira burratina dira. Pixka txikioak eta mokadukoak, baina bai komendatzen da burrata jamaino lehenago, hotz gaioan beti mantendu behar da, baina lehenago ateratzea barruko hotz hori erokentzeko eta holan krematxuago egoteko kanpoan dagoenean. Ni hemen hainbat bideo ikusi ditut eta tipo bat ikusi nion nola egiten zuen, ikusi nuen zuzenean, mozzarella nola egiten zen. Eta tentazio izan du beti txorien egiteko, ze berez, ez dauka komplikazio askorik, eta, berez bufaloaren esnea, behi esnearekin inalko zen, baina badago errezeta bat oso erreza, non legarra erabiltzen dan, eta gero jogur bat botatzen zaio, ze berez industrialki egiten dutena da, bezperako gasura sobratu dana, hori erabiltzen dute azido puntua emateko, ez? Ez que hori zemenatzen, igual jogurrakin azido egia, ez? Baina jogurra goiara kada bat litroko. Ah, bale. Jogur goiara kada bat litroko, gehi, gero, legarra hau.
hartu, inberda, 36 gradutara, ero 40 gradutara, eo nahi geldi, igo, esne hori, gero, legarra eta jogurra bota, utzi hori mamia bat ingo zan, moztu mamia hori, ura botatzen hasten da, utzi behar da, ordu erdi, gero, pixkat, adaska batekin birrindu ondo dana, eta kendu inbarzaio gero botatzen duen gasura hori, ez? Eta gero, mozzarella aria horiek egiteko, inbarda, jolasten ibile behar da, horre, temperatura jaisten zaio, ostu egiten da, gaina batetik bestera utzi behar da, eta gero, ur beroa, 80 gradutara botatzen diote, eta urtzen moduan juten da, gazta hori, eta hor, ariak bezala egiten da, gazta urtua bezala, eta horrekin, artistak, gero, artisauak direnak mozzarella egiten, eskuekin egiten dute, gero, hartu, eta bola, horiek, normalen, 150 da 250 gramo artean pisatzen dutenak, ez? Eta hori, tentazioa beti egiteko hemen, ez da izer, baina... Bueno, igual hau da momentua, da itzen dugu. Hementxe, albak erabiltzerakoen erresta baten, kontu zibili, eta hau, adarra ez erabili, ze honek azkenian, hau, desatxegina da aguan, eta hori, ez da interesgarria gastronomikoki, beraz, bakarrik, ostuak, vale. Ez da, gizatu baten editzen bozue, badana bota, baina azkenian hau, betxu pastai 5 minutu geraten jako. Hau, botako, 5 minutu itxoengo, eta segitxuen etorriko gara, hau ondo, nahazten, pasta krematzen. Ur pixkatero nahi izan ezkero gora, ez? Ur pixkat botaten, zehabia lehor geratzen da bilda. Hola xeia, pasta osatzen. Bikain. Bueno, honei, 2 minutu geraten jakon, baina probatu dugu, bakitu zein dan teknika probatzeko. Atara bat eta jan. Atara bat eta paretan kontra bota. Ez, hori ez da, eta jende asko egiten du orain gaur egun, eh? Aiz, zera. Bai, jendeak hor paretan gora, ez, baina horma kontra, bai. Eta itxazten bada inda da. Mesedez, jan, pasta probatu, koska egin, eta inda dagoenean, inda dago, baina ez bota horma kontra. Mesedez, naiz eta gero zu garbitu. Ur honek almidoia daukaz, azkenean pastako raskatu dau, eta honek ingo dau, gero gure saltzakin pasta hobeto lotzia, eta, saporitxo bat bai, eman motza. Itxatzi, gehien bat itxatzi. Oitura daukau, guri erakutsi ziguten ostaleritzan, hau hartu, iragazi, gero ostu inberzala, eta gero hartu, eta olioa bota behar zitzaiola ez itxasteko beraien artean. Olixua, hori pekatua da. Hori beraien dago pekatua da, ze gero saltza ez da itxasten ondo. Orduan erabili behar dana, hemengo ura, eta pasta egin, jan behar da momentu ez azkenean, 10 minutu saltza lehenago egin da badaukazu, Bai. 10 minutu da, maira esertzen dien jartzen ura euki, eta egin berria, jatea, zoragarri. Eta ikusten duzu, kontserbako tomate batekin. Horan, tomate honek txiki eskuka batekin, titau, pasta bat egin gau. Orduan, honei, ingo golan zerbitzatzeko, ez dakit, zeo hartuko ten edo. Ondo heldu behar zaio, eta gero bueltak eman. Listo. Eta gero koiaratxo batekin. Ondo. Burrata, ja, undixagoa, izango da pasta baino? Burrata, dana jarri bidezu gainean? Dana jarri bida, zigor. Gero erditsi zabaldu da. Ez da espagetia burratarekin, da burrata espagetiekin, ez? Hori da. Claro, izena aldatu egiten da, orduan, errezetaren izena. Hola, oinarri haundi bajarriko zau gure burratari. Tomate batzuk. Hori da, tomate batzuk. Hala, hau da, Picasso bezala. Ikutu artistikoa, Jackson Pollock. Artistaren ikutu persona da. Hori da. Alegia. Olako plater batzuk badauz, goi mailako jatetxe batzuk eta hola motatzatzela gauzak. Eta ontxe, lehenko gunean komentatzen ginen, arrautza holan zelan dau, zare soletan apurtzeko eta oitxuria. Bai, burratarekin ere berdin egin behar da, ez? Burratarekin bardin. Orduan, hartu, normalian behitu. Zigorrek esan dauena, ez? Kanpoko geruza izaten da mozzarellana, gero betetzen da estratxatela horrekin, eta gero hemen itxengago korapillo bat. Orduan, korapillo hori normalian apurtu iten da, eta hau, buruz bera. Horan, zerbitzatzeko garaian, ze hau, gogorra izaten da, eta ez da izaten atxegina. Honi botako zau. Bitxu. Holan, albaka apurtxoa gainetik. Eta honek olixorik ez daukanez, botako zau, olixo apurtxo bat, gainetik. Hau, betzen doa pixkanaka, segunduro. Claro. Beraz, ontxe bai, listo, 10 minutu eskaxetan, egin jogun, pasta
tomatiekin eta burratakin. Bueno, eta oinerak utziko izkizu bi gauza italiarrek esaten dutela ez direnak behar sekula. Bat, mostu pasta. Burrata bai baina. Bai, burrata bai. Mostu, bezaz? Eban labana bantzaz? Bai. Pasta sekula, hori pekatua da. Eita moduzu. Nire amak itxen sustan, txikia nintzenean, hartasixekin. Hori pekatu mortalaia. Bueno, aita ero amazarenean, gauzak aldatu iten dira, Nireak oin txikiak 5 urtekin joan ikasi da ondo. Eta beste bat, hau da frantsesen gauza bat. Hau italiarrek ez dute egiten inoiz. Hau, koiarrekin jateak uste duzu eta Italian horrela jate dute. Ez. Beraiek hartzen dute izkina batean holan, hartu eta pum. Ahora. Baina koiarana ematen duela oso frantsesa, erretzearena da txorinegoa. Enabien erretzen da, nahi jauzigata. Oso goxo. Martitzena holan hartzeko egun ona. Bai? Egia da holan tututxo batzuk, gero pasta plater bat. Baina, bueno, bihar aztazken tradizionala die, eta nik bai errezeta potente bat ekarri dut, Nire ez da oso tradizionala, baina, bueno, ekarriko izue. Bai, patata tortilla tingo. Patatakin eta ratzakin iten da, nolako opil bat. Oso. Gomendagarria benetan. Ara ba. Frantses bezala hola gurtuko nahi. Bihar arte, txau.